Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur abuztuak 8 osteguna elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan gure ohiko kolaboratzailea den Inigo Larramenderekin egongo gara, Navarraletik datorrena. Honek bi ekitaldi aurkeztuko dizkigu, alde batetik Auritzen ospatuko dena abuztuaren 19tik 24ra, eta sorginen epaiketen ingurukoa izango da. Eta beste alde batetik Atapuerkan ospatuko dena abuztuaren 31an, eta Atapuerkako guda oroitzearen helburuarekin ospatuko da. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1887an, Espainiako presidente Cánovas del Castillo hil zuen Angiolillok Arrasaten. Urte batzuk geroago, 1936an, Frantziako gobernuak Espainiako estatuarekin zuen muga itxi zuen. Egun berean, baina 1981an, gose greban zegoen Thomas Makegui irako presoa hil zen Maze espetxean. Eta bukatzeko, 1980an, sutea piztu zen Garoñako zentral nuklearrean. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean, alde batetik Ezpeletako jauregiko patioan arratsaldeko 7:00 ipurbeltz antzerkia egongo da. Zuhaitzek eta arbik ez dituzte ulertzen gauzei buruz dituzten ikuspuntu desberdinak, eta batak bestearen lepotik egiten dute barre. Zuhaitzentzat bizitza berdea da, arbirentzat berriz morea. Bakoitzak bere modura ikusten ditu gauzak eta ez dute elkar ulertzen, baina hasiera batean arazo dirudien hori azkenean altxor bilakatuko da. Beste alde batetik, Mendillorriko Lakua parkean gazte harrigarria TS Espibet filma jarriko dute gaueko 10:00. Ostiralean, The Titanian zen kontzertua egongo da iluntzeko 8:00 Gaztelu Gibelen. The Titanians Iruñeko roots reggae talde bat da. Duela 6 urte baino gehixeago 0, reggae band izenarekin sortua. Urteotan tokiko jai ugarienetan hartu du parte, bai eta hainbat jaialdietan ere. Beti ere kultur estena jamaikarra Iruñean errotzeko eta handitzeko. Azken diskoa aurkeztuko dute, Helmuga izenekoa. Igandean, Tafallan, Goxuan salsaren kontzertua egongo da iluntzeko 8:30. Goxuan salsa Nafarroako eta Kolonbiako musikariz sortutako Iruñeko saltsa taldea da. 70-80ko hamarkadetako saltsa tradizionalean oinarritzen da, orkestra handian, baina baita euskal kulturaren eragin handiarekin ere. 2024an taldeak bere bigarren diskoa kaleratu du, urak eraginen du bide. Kontzertu biran Arkakusoen plazatzoan Tafallan izanen dira musikariak arratsaldeko 8:30. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, tentsio politiko handia hilaren investiduraren eta Puigdemonten itzuleraren aurrean. Junstek osoko bilkura baino ordubete lehenago bere liderrari harrera egiteko deialdia egin du. Presidente ohia ganberan sartzen saiatuko da bere leialekin batera. Haren atxiloketak investidura bertan behera uztea ekarriko luke. Paris 2024 atalaren argazki nagusian Asier Martinez dugu. Titularrean, amets olimpikoa amaitu da Asier Martinezentzat. Zizurtarra 8 finalistetatik kanpo geratu da 13. denborarik onena egin ondoren. Atal honetako gainontzeko berrietan, alde batetik, Munarrizen waterpoloak final laurdenetan agur esan zuen. Beste alde batetik, zigandak aukerak ditu oraindik hasiera txarra baten ondoren. Jarraian, Maria Perez eta Álvaro Martín urrea lortu dute martxan. Eskuineko berrietan, batetik, babesgabe dauden 250 adingaberentzako harrera familien bila daude Nafarroan. Bestetik, Nafarroak 55 hotel, ostatu eta aterpetxe ireki ditu 2 urtetan. Gainera, beste bero bolada bat dator.
Beheko bi berrietan, batean gustu guztientzarako izozkiak. Bestean, Euskal Herriko Armarria Atarrabiako pilotalekutik ezabatzera behartu du Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak. Diario de Navarraren titular nagusian, Puigdemonten itzulerak tentsioa eta zalantza dakartza Kataluniara. Ieslaria efektu kolpe bat prestatzen ari da hilaren inbestidura itzaltzeko. Argazki nagusian, atzo arratsaldean Siroko zirkoren emanaldiaren une bat. Titularrean akrobaziako harresiak. 100 iruindar bertaratu dira Ziudadelako ikuskizunetara. Ezkerreko berrietan, batetik Beloso zuhaitzik gabe dagoenetik eguzkiak 7 gradu gehiago erretzen ditu. Bestetik, Nafarroako ofiziozko txandako abokatuek prekaritatea salatu dute. Paris 2024ko atalaren lehenengo berrian, martxak jokoetako bigarren urrea eman dio Espainiari. Bigarrenean, brontzezko domina baliotsua igeriketa artistikoan. Azkenekoan, egun txarra Asier Martínez eta Alberto Munarrizentzat. Gara egunkariaren titular nagusian, Hamasek bere estrategiaren irmotasunaren aldeko apostua egin du bere buruzagi politiko berriarekin. Yahya Sinwar aukeratzea okupazioaren aldeko mezua da. Hau da, haren mehatxuek ez dituztela resistentziarako liderrak beldurtzen eta ez dutela eraginik izango haren erabakietan, ohartarazi du mugimendu palestinarrak Israelgo estatuari. Argazki nagusian Gasteizko txoznak ditugu. Titularrean atsedenik gabeko jaia Gasteizko txoznetan. Beheko berrian, Glencorek ikatzaren sektorean jarraituko du. Glencore lehengaien enpresa suitzar erraldoiak atzo iragarri zuen ikatzaren sektoreko jarduerak mantentzea erabaki duela. Akziodunei galdetu ondoren. Erregai fosil kutsagarria dela onartzeaz gain, akziodunek argudiatzen dute hori dela haien diru sarreren iturri nagusia. Goiko berrian, hilaren inbestidura Puigdemonten itzulera nola amaitu zain. Salvador hilaren inbestidura saioa egingo duten gaur Kataluniako lege biltzarrean, baina PSC-ko lehendakari gaia ez da izango begiradak erakarriko dituen bakarra. Ark adina jasoko ditu Carles Puigdemontek. Atzo ekin zion presidente ohiak bere ibilbide bereziari. Espainiaren errepresioari ihes eginez 7 urtez Europan barrena ibili ondoren eta bidaia amaitzeko moduak baldintzatuko du hilaren inbestidura. Baina baita Kataluniaren etorkizun politiko eta instituzionala ere. Erdiko berrietan, batean, Maria Lizarraga eta Oskarbi Jauregi baldintzapeko askatasunean geratu dira. Bestean, HKBA Jokin Perona Gipuzkoako Foru Diputatuaren heriotzagatik. Berriaren titular nagusian Josep Rull Kataluniako Parlamentuko presidentearen hitzak ditugu. Puigdemont presidentea atxilotu egiten badute, atzeratu egin beharko genuke osoko bilkura. Gaur da egitekoa Salvador hilaren inbestidura saioa Kataluniako parlamentuan, baina Carles Puigdemont atxilotzeko aukerak auzian jarri du bilkura egitea ere. Argazki nagusian, Carmen izeneko Bizeten operaren momentu bat dugu. Titularrean, Carmen Kurtxalean. Musika 15 taldiak Bizeten opera ekarri du Donostiara, eta 16 urteko etenaren ostean gaur eta etzi emango dute. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Siemens Gamesak beste 1.262 milioi galdu ditu iazko urritik, eta 100 postu kenduko ditu. Beste alde batetik, dolua Gipuzkoan, Jokin Perona Ogasun diputatua errepide istripu batean hildelako. Jarraian, Donostian jarrera arrazista, klasista eta faxistak ugaritzen ari direla salatu dute. Eskuineko berrietan, batetik autokraziak izeneko udako seriaren 3. atala dugu. Bestetik, Paris 2024ko atalean, atletismoan Asier Martínez finaletik 110 metroko proban. Piraguismoan, ordea, Begoña Lazkano finalerdietara K batean. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, giro eguzkitsua nagusituz joango da egunaren bigarren partean. Ipar isurialdean eta Araba goizean behe-hodeiak ugariak izango dira, sirimiri apur bat baztertu gabe, baina arratsaldean ostarteak gaienduz joango dira. Nafarroa hegoaldean giroa eguzkitsua izango da egunaren hasieratik.
Iparraldeko haizea ibiliko da, arratsaldean biziago, eta temperatura maksimoak igo egingo dira, barnealdean bereziki. Ostiralean ildo beretik jarraituko dugu. Goizean behe-hodeiek zerua estaliko dute Kantauri isurialdea eta ia Araba osoan. Arratsaldean berriz zerua hodei gutxirekin geratuko da, hegoaldean oskarbi. Iparraldeko haizea ibiliko da berriro eta maksimoetan ez da aldaketa handirik izango. Ebro ibarrean beroa nabarmenduko da berriro. Lehen aipatu bezala orain Inigo Larramendirekin egon gara, gure ohiko kolaboratzailea dena eta Navarraldetik datorrena. Kaixo, zer moduz, aspaldiko? Ongi, orain bero, baina da sasoiko kontua, ez da, abuztuan, eta diotenez asteburuari begira bero itzela dator, baina bestela ongi, beste guztia ongi, esaten den bezala, ongi. Eta gaurkoan bi gai ekartzen dituzu, ezta? Bat auritzekoa eta bestea Atapuerca. Espero daiteken bezala, uda printzipioz esan daiteke, ez da atzenaldi garaia, baina ez da urteko beste momentu batzuk bezain oparoa, jendea oporretan dago, eta baina gustatzen noi zaigu, eta azkeneko urteetan egon da hainbat arrazoi dira merio, ohitura hori, uda amaieran jendeari zer eskaintzeko aukera edo proposamena, ez da. Alde batetik, jendea hor abuztu amaieran hor da data pitxi bat batzuk oporretan, beste batzuk agian ja lanean, baina oraindik badago udagir hori eta jendea agian lanean badago ere, gustuko izaten du asteburuan behintzat, gauza bereziren bat egitea, eguraldia oraindik ona izaten da. Lanean dagoen jendearen artean oraindik jaigiro hori badago horre baten, ez da? Deskonektatzeko. Asteburuan bada ere, eta beste batzuk oraindik oporretan daude, eta itzaki bat izan daiteke, ez dakit nora joaten naiz ekitaldi honetara, baina bide batez, joaten naiz inguruko mendietara, edo geratzen ez beste biero egunetan beste gauzak egiteko. Data egokiak izaten dira horretarako, eta horri dela eta, esan bezala, aurten bi proposamen ditugu, eta kontua batez ere jendeari gonbidatzea. Bietan hobetan antolatzeko normala denez, eskatzen dugu aldez aurretik izena ematea, bietan ere Baskarira joateko aukera dago, batez ere jendeari orain azalduko ditugu, baina ideia nagusia da. Aurreko elkarrizketan aipatu genuela gainetik, baina zegoen dena osatuta, agian izena ematerik ez zegoen, edo, ja hori guztia bideratuta dago, orduan batez ere nahi duen hori, proposamena luzatzea, eta joan nahi izan ezkero, eta lasterren izena emateko zebeste. Gero, beti gauza bera gastatzen da, jende azken momentuan, baina, aldeun herrian, norbaitek interes aukezkero, izena emateko, gero den antolatzeko asko zerrazago da, ez da. Hasiko gara igual auritzeko. Hori da, lehenengoa eta ekitaldi nagusia esan dezakegu da auritzen egingo duguna. Gainera da okerez banago da laugarren urtea egin dugula data horietan zehozer auritzeko udalarekin elkarlanean. Egia esan da, orain arte nahiko erantzun gai interesgarriak eta parte hartzaldetik beldurra genuen hori abuztua da, auritzen, Iruñetik esaterako gertu, baina beste lekuetatik egin urrutiago. Baina orain arte ongi atera da, bera horten. Eta horrek urteetan jorratu ditugu Pirineetako kultura, fazeriak eta komunalen herri ezberdinen arteko amankomuneko lur eta larren kudeaketa hori,
Eta azken joan den urtean, okeres banago, joan den urtean, hori Urreaga 824ko batailari inguruko aste kultural bat autenatu genuen. Eta aurten? Eta aurten gai berriarekin gatoz, normalan gu joaten gera aurreko askotan urteurrenekin mugitzen gera. Eta normalean, aspaldi honetan egin izan duguna da aurreko urtean zeo zer egin aurreko ondorengo urteari begira. Batez ere baita, ziurnik zeo zer egitekotan, agian daute horren urtean udalak antolatuko duela, zuzenean dalako zerbait. Orduan guk egiten duguna da, hori, gertakizun garrantzitsu edo nabarmen bat hartu eta horrekotasun batekin jende artean zabaltzen saiatzen gara. Osa, urteurrena urrengo urtean. Hori da, argi geha hitz egiten 2025an beteko den urte horren batez, eta da 500. urte horren bat. Alega, 1525an. Bale, ja, kokatu dugu urtea eta gutxi. Zer gertatu dezen urte hortan? Bueno, aintzatatu behar dugu, lehenek eta behin, gu askotan joarratzen dugu, edo ikutzen dugu Nafarroa garaiaren, berez, konkistaren gaia eta bar. Eta, horretaz apur bat dakizuenez, ikusiko duzu tarte horretan dagoela. Eta testuingurua besteak beste hori da. Baina, testuinguru horretan gertatu izan zena zen, urte horretan, konkistaren ondorengo urtean, inkisizioa eta Nafarroako erakundeen eraberriketa edo aldaketak egun zirela. Nafarroa bere instituzioak edo erakundeak gordetzen zituen, baina Gaztelak edo Espainiak zituen bere tresnak erakunde horiek neurri baten bere interesena da bera eramateko. Beti hor tirabira egon zen, beritzegarren mendeara arte luzatu zen hori, baina dialektika komplikatu hori momentu hortan hasi zen. Eta testuinguru hortan hasi zena izan zen sorginkeria prozesuak, eta hori gaia. Da, jendartean, ezagutza bat badagoen gai bat bada. Batez ere, jendeak honetaz esaten duena, lotuta izaten da Zugarramurdiko prozesuarekin. Hori bai oihartzun bat eduki duela, filmak egin direla. Eztabetu daiteke ikuspuntua, batzutan ezote izan den, eta nola esan, baina nire ustez ez zuzenena, batzutan nahiko modu harinean egiten da, edo erlijio arraro kontu hauekin edo sinesmenek, baina finean honen atzean zegoenean, eta ez hori Nafarroa, hori Europa osoan gertatu zen, finean gertatzen zena zen, bazegoela Europa osoan, bai erlijio arloan eta baita gizarte arloan, gatazka bat, horre erreforma egon zen, erregeak, jauntxoek, horren inguruko, gaur bezala, tira berak dira klase sozial horien artean, eta halako prozesuetan, batez ere gizartearengan kontrol bat ezarri nahi denean, askotan erabiltzen izan dena, eta horrek badauka izen bat da nolabait etzaiaren eraikitzea dolako zerbait. Alegia, sortzen da pertsonai oso markatu, oso txurie beltzean marraztutako pertsonai bat. Ez da pertsonal erreal bat, da fake bat. Gaur esaten den fake, ez da? Baina kontua da hori bitartekoak baldin badituzu, eta bideak edo gizarteak barneratzen dituela kontzeptu horiek. Eta hori zen sorgina. Sorgina kontzeptua. Eta sorgina izateko, ze ezaugarri izan behar zituen emakume batek? Esan bezala, sorgin hori ez zen egun batetik bestera sortu. Pertsona hori denboran, nik esango nuke, 14. mendetik aurrera hasten dela sortzen. Ziren beste pertsonai batzuk erejeak, hau guztia hasten da, 12. mendean ja sortzen diren eregia, Elizak aberastasun asko pilatu zituen, eta horrek askorengan reakzio bat eragin zuen, eta hor ziren
baldense edo baldatarrak, kataroak, hori ezaguna dira. Eta gehien bat horiek finan egiten zutena zen Eliza Katolikoaren beraztasun pilaketaren kontrako erreakzio bat. Eta horrek guztiak eragin zuena zen hori herejea, bazien belar biltzaile herri pertsonaia, hor ja 13. mendean eta ja badira egoten dira prozesu batzuk halako gaur ere badira immigrazioarekin sortzen da hori, edo terrorista, zer da terrorista, dira kontzeptu oso zuri-beltzeko kontzeptuak, oso simplistak, baina eraginkorrak dira jendarengan edo gizartearengan eragiteko. Batez ere gizartea izutzeko. Haizu kontuz hauekin, horrek beldurra sortzen du gizartearengan, zertarako gizarteak menpean eukitzeko, kontrolatzeko. Hori gaur ere gertatzen da, ez da gauza berri bat, baina garai hartan ere gertatzen zen. Orduan, kontua zen, testuinguru horretan, joan zen, zuk esan galdetuzun bezala, pertsonai hori osatzeko ezaugarri batzuk sortzen. Hori teoria liburu batzuen bitartez, hori teoriko batzuek eraman zuten prozesu hori, eta hor sartu zuten, lehenik eta behin, ez horiek emakumeak, gizonezkoak ere zigortuak izan ziren, baina oroar 3 laurdenak edo 180 edo emakumeak izan ziren. Osea, harriago emakumeekin lotuta izan ziren. Batez ere, autonomia handia zeukaten emakume batzuekin, esate baterako alargunekin. Gure foruan, Nafarroako foruan esate baterako, alargunak eskubidea zuten senarraren gandik edo bikotearen gandik jasotako ondamena gordetzeko esateko. Horrek emakume hori ematen ziren berme material bat azkeago jokatzeko, eta horrek tirabirak eta enbidiak eta alakoak sortzen zituen, ezta. Atzik zitzaion ere, beste zezkion ere, beste topiko batzuk, agurrak ere hiltzen zituztela, deaburua hori beti gora joan zen literaturan, hasi zen modu xumeago baten, baina horrek jartzen du abiadura bat, eta ja, barderaz eta zerten bezala, hasta el toro que mata manalite, no? Osa, halako prozesu bat, faltzua, baina oso arriskutsua da. Ikustu dugu nola gizartearengan eragina dauka, arruiala da. Eta, ze usagarri zituen sorgin kontzeptu hori, pizkat aipatu dizkizudan hori. Deaburua ere miresten zutela, elkartzen zirela larre batzuetan izen ezberdinekin, aquel larrea da ezagunena, baina beste izen batzuk ere zituzten, baina datoriek edo topik horiek bai errepikatzen direla. Baina hori idea ipuinak, alegia da asmakizun bat, badago liburu ezberdinak egon ziren ideia hori ezur mamitzen joan zirena, horien artean azpimarrena da Maleus Maleficarum izeneko bat, 15. mende erdikoa, hori da gaizkileen mailua. Maleus Maleficarum latinez esan nahi du gaizkileen mailua, alegia. Sorgin kontzeptua da gaizkile. Finean, historian zer gaur ere gaizkile gaiztakeriaren ardatza erabiltzen dituzte batzuk estatu batuetan. Gaizkilearen pertsonai hori gizarte bat baltintzatzeko oso garrantzitsua. Eta hori historian adaltu izan da eta momentu hortan izan zen sorginarena. Baina finean da asmatutako panpina bat, hori gizartea izutzeko eta era horretan gizartea kontrolatzeko. Orduan, kontzeptua, gainera gero oinarri teoriko hori, nolete esateko, baina tokiko barne tirabirak, barne interesak, barne inbidiekin nahazten baldin baduzu, hori ja da mustarketa lergailu bat, nolete esateko gizartearengan. Normalen horrek ja sortzen du salaketa kateak sortzen dira, auzokoari salaketa jarri, oso kontu zikina. Batez ere,
garrantzitsuna da mahai gainean eustea, prozesore guztiak askotan hasieran esan dizudan bezala, oso modu arinean edo friboloan batzuetan hori sorginen panpinak eta halako gauza divertigarri bezala. Baina, nik uste beti azpimarratu behar dena hori errepresio prozesu latza izan zela, oso gorra. Nafarroan egia esan da, ezen hildako gehien egon ziren lekua, Europan osoan, baina desente ere egon ziren eta jatorreari itzulita, kontua da prozesu hori hasi zela, egon ziren erdi aroan prozesu batzuk, baina oso gutxi, eta 15. mendean mailera arte, ez da hitz egiten edo azten hori sorgina edo brusaren kontzeptuaz. Ordu arte egoten dira prozesu solte edo epaiketa solte batzuk, baina ez dago orokortasunik edo dira gauza solteak, baina momentu honetan bai hasten direla sorginkeriaren kontra prozesu orokorrak. Alegia, ez dira herri baten gauza badago eta epaiketa badago eta gian izan diteke, honek uste dugu gaizki egiten dela ez daki zer, edo deaburua edo beste baten aurra eraso duela, ez dakit. Eta nork epaitzen zituen, nolakoak ziren prozesu horiek? Hori da. Bale, hor badia tirabirabak bi erakunde moten artean. Kontua da, kontrol soziala klase askok euki nahi izaten dutela gizartean. Poterean diren sektorek behar dute eta nahi dute beti kontrola, gizartearen kontrola. Orduan, berez kontzeptu hauek abiatzen hasi zena eta gehien bat abiatu zuena izan zen inkisizioa. Inkisizioa Europan sortu zen, hain zuzen ere, aipatu dituan kataro horien aurkako errepresioaren testenguran, 12. mende amaieran, Dominikatarren ordenak zuzentzen zuen inkisizioa. Espainian bereziki apur bat berandu dago ezarri zen. Orduan, kasu batzuetan inkisizioa izan zen, baina Nafarroan esate baterako 16. mende, prozesu hauek guztiak 16. mende osoan zehar luzatu ziren. Esan dizudan bezala, gehien ezagutzen duguna da Zugarramurdikoa, baina hori izan zen azkena. Baina harren horretik, mende batez egon ziren hainbat prozesu orokor Nafarroako toki ezberdinetan sorginkeraren kontrakoak. Eta gehienak, lehenengoa izan zen 1525koa, orain azalduko dugu zehazki hori, baina esan dezala kontua da, hori konkista prozesu horren testuinguruan, lehenengo sorginkeriaren kontrako lehenengo prozesu orokorra izan zela, eta gero beste mende batez, hainbat prozesu egon ziren, Zugarramurdira arte, eta Nafarroa garaian gehienak ez zituen inkisizioak bultzatu, baizik eta bertako errege kontseiluak. Alegia, Nafarroak zituen, Nafarroako erresuma zituen erakunde ezberdin batzuk, erregea zegoen alde batetik, ordurat Nafarroak berezko errege bat zegoen Nafarroa garaian, eta konkistaren ondoren, Fernando Katolikoak eta berondorengoak esan zuten gu girela haiek zirela Nafarroako erregeak, ezta? Legez kanpokoak, baina, indarrez osatu zuten. Bazien gorteak ziren, gaurko legebiltzarra bezala, goroar, haiek ziren, nolait esateko, erresumako erakunde nagusia, baina haiek beltzen ziren ere, soilik, teorikoki 2 urtean behin bildu behar ziren erregeak deituta, baina Espainiako erregeak urte horietan horre ez zuen bete eta 5 edo 6 urtetan edo, baina ez ziren gorte horiek bildu. Hor ere tirabirabak ziren gorte horiek eta erregearen kontra, errege konkistatzailearen artean. Eta bat zegoen beste erakunde bat, eta hori zen errege kontseilua. Errege kontseilua zen hori zen noizbenka biltzen, zen beti egoten zen indarrean, esateko, eta zen hori gorteen arteko bai kudeaketarako eta baita ere epaitzeko epaitegi gorena esateko. Eta kontua da hori bai zela
gorteak nahiko zabalak ziren, parte hartzaile askorekin, baina Errege Kontseilu hori asko txikiagoa zen, ikizun 15 edo 20 kide, eta nabarmena da nola hor erakunde hori Espainiako erregeak erabat kontrolatzen zuen. Bisitari bat, Vargas izeneko, licenciado Vargas eta zaio, tipo bat joan zen bisitari modun, eta erakunde hori eratzeko arau berriak ezarri zituen. Karo, Nafarrak kideak ziren baziren kide batzuk Nafarrak ez zirenak, eta hori ere, ezbaiak sortu zituen. Eta Nafarrak zirena gehien bat argi eta garbi Beamondarrak, alegia, konkistadaren garaian, gaztelaren alde egin zuten Nafar handiki batzuk. Eta, hain zuzen ere, erakunde hau izan zen, 16. mendean, prozesu gehienak abiatu zituena. Inkisizioa saiatu zen prozesu horien ardura bere gaine hartzen, eta sogarra murdin esate bateko izan zen, baina eserako prozesuan gehien bat Errege Kontseilu hau izan zen errepresio hori bultzatu zuena. Alegia, bertako erakunde bat, baina noski bertako erakunde bat konkistatu izan ondoren, eta hor kontua zen, hor ziren Nafar familiak zer nahi zuten errege berriaren aurrean, sari bat lortzea, edo erregaren aurrean, ikus ezazu nola nahi zure zaiurik onena Nafarroa honen menperatzen. Tristea da, baina ere errealitatearen egia. Konkista bat gauzatzen denean, konkistatzailea egiten duen lehenengo gauza, aukera bat izan daiteke bertako erakunde edo herria bera ere akabatzea, baina bestea da, nik errespaltuko ditut bertako erakundeak, baina bertan parte hartuko dute bakarrik nahi ditudanak. Partatzen duten horiek badakite hor daudela errege, kasu honetan Espainiako erregeak hor jarri dituela, handikiak ziren, gizartean gora joateko zer behar zuten, errege horren aurrean, ikusi izazu ze laguntzaile hona nahi, zurekin alde hortatik, halako bertako laguntzaileak, kanpokoak, baina txarragoak izaten hori dira. Nahi perkuinak la misma madera esaten du errefro bat, eta kasutan betetzen da. Horeiko matatuko dugu, 1525ko prozesu horretan, eta ondorengo mendeko prozesu gehienetan, Errege Kontseilu hau izan zena, horren guztiaren bultzatzaile. Baina inkisizioa gero eta gehiago, prozesu horretan esate badago, momentu batetik aurrera, atzemandako lagun batzuk, balantza, horren komentatuko dugun orden balantza lizentzatuak, inkisizioari eman behar zizkion, alegia, hasieran gehien bat, lehenengo urteetan batez ere, Errege Kontseiluak abiatu zituen prozesu horiek, baina gero eta gehiago Espainiar inkisizioa joan zen prozesu horien kontrola hartzen. Baina bete egon zen mende horretan, bi erakunde horien arteko tirabira bat. Tirabira hori, argi esan dezagun, ez zen ez Nafarren defentsarako, ez zen sorginen aldeko zehuzar lortzeko, baizik eta bi potere gune zirelako, eta euren artean lilatzen zuten, erregaren aurrean hobeto gelditzeko, baina, politikaren zikinkeriak, ez da. Orduan esan dakoa, mende bat, eta datorren urtean beteko doana, eta auritzeko kongresuan gogoratuko duena izango da lehenengo prozesua. Hori izan zen, hasi zen 1525ko urtarrilean, eta 1525an, eta amaitu zen abuztuan, 8 hilabete inguru. Nafarroako errege ordeak eta aipatu dudan Errege Kontseilu honek esan zioten Errege Kontseiluko kide bati erronkari eta saritzurra joateko entzunda zeukaten zirela sorginkeri antzu edo balizko sorginkeri kasu batzuk, joan zedila ikertzeko. Eta boiatu zuten tipo hau zen Balantza izeneko bat, Pedro de Balantza. Balantzatarrak zen handiki famili bat Nafarroan, nabarmen gaztelaren alde egin zuena. Eta, hau ara jun zen, ez gara lusatuko, horre kontua da hau guztia azaltzeko
erakusketa bat prestatu dugula, saietuko geha, printzipioz dira, 17 panel, gehiago sala, baina, bueno, berez mamia daukatenak, 17 panel. Gure asmoa da ere, datorren hilabeteetan eta beste lekutera eramateko, osake norbaitek interesa baldin badauka eta, arrazoi gabe... Eta zegunetan izango da? Bale, lehenik ikusgai egongo da auritzen, abuztuaren 19-tik 24-ra. Jardunaldi nagusia abuztuaren 24-an egingo du, eta horreko aste osoan, hor prozesu honi buruzko informazio guztiak jasotzen duen erakusketa hori, ikusgai egongo da auritzeko kulturetxean, horreko astean zehar. Eta gero, 24-an, jardunaldi nagusia, aurten nahiko sinplea egingo dugu, hainbat arrazoiengatik. Baina, orain gauza batzuk dira lotu gabe, baina orain asmoa da 11-etan hastea, 11-etatik 12-tara erakusketa hori, erakusketa horren bisita gidatu bat egingo dugu, eta gero, 12-tatik ordu bat eta erdira gutxi gora bera, irituko zaizkigu printzipioz Amaia Nagusia eta Xiskur Meneta, gertakizun hauen atzean, dagoenaren azterketa bat eginez, bai emakumeen errepresionaletik, eta Nafarroako herrien aurkeko errepresionaletik, ezta. Eta gero ordu bitan Baskaria, eta arratsaldean bisita gidatu bat egingo digu Josepe Irigarai, bertako alkate ohia, Sorginari Itzagako toki batera. Hori dago Auritzeko kanpokaldean, Orreagako bidean, justu Auritzetik ateratzen zaela, da errepide Auritzetik Orrega ateratzen zaela, justu eskerrean dago. Eta da gurutze bat eta toponimoa, eta hor badago harri bat, non esaten du, Sorginari Itzaga. Sorginen Aritzaga, aristi bat, non Sorginek biltzen ziren, ezta? Eta horre gurutze horren inguruan, gurutze hori jarri zen, hori, ustez pekatuan zegoen eremu hori kristautzeko, nolait esateko, eta gero, gurutze horrek bere historia badauka, eta hori kontatuko dugu Josepek. Eta, finan da hori. Zer gertatu zen tarte horretan, ez dola kontatu, Nafarroako Pirineoko hainbat lagun antzeman zituen, ez dakigu zehazki zenbat erail zituen, baina zehazki, baina balantzak berak bere txostenetan aipatzen ditu 80-110 lagun artean. Alegia, izan zen, ziurenik Nafarroan egon zen prozesurik hilkorrena, eta hala ere ez dugu apenas ezagutzen, bai Zugerra Mordikoa, eta berre garrantzia dauka, baina hau askoz latzagoa izan zen, eta hala ere ez dugu behar bezala ezagutzen, eta gainera zen lehenengoa, beraz bidea zabaldu zuen, eta hori izan bezala, gainera ikusi behar dugu, hori gertatzen da, marrazten ari zen muga baten, ordura arte, Nafarroa eta Nafarroa Garaion arteko mugik ez zegoen. Eta tarte hortan, Nafarroa beheran, esate baterako, espainolak egon ziren 1527 arte. Urte hortan alde egin zuten, zer gehiagik kostatzen zitzaien neguan batez ere Nafarroa behera kontrolatzea, eta, bastatu zuten. Baina, momentu hortan, muga hori marraztu gabe zegoen. Eta, beharra zegoen muga hori ere marrazteko, eta, prozesu hori erabiezen horretarako, ezta. Bai Zaraitzun, Erronkarin, epaiketa edo zigor nagusia gertatu zen Auritzen, eta horregatik egingo dugu Auritzen, 1525ko ekainaren 19an. Esaten da, 4 emakume eta gizon bat, gizonezko bat, ustezko sorginak zirenak erre zituztela, eta ikusle batzuen testigantzak daude eta hori, eta horregatik egiten dugu Auritzen, ezta? Eta hau, non dago dokumentatua? Batez ere, liburu, iturri badira hainbat liburu aspaldi honetan atera direnak, horien artean iturri nagusia da Florencio Idoate, hilako zen. Oker ez banago beraz zen, hemen dagoen Nafarroako artzitategi nagusiko zuzendariak
halako zerbait. Eta, berak badauka liburu bat, batez ere hori, Nafarroako artxibategiko iturrietan oinarriturri, Nafarroan egon ziren sorginkeri prozesuen inguruan. Eta, kontua da, Nafarroan abantaila bat dauka besteak beste da, oso goizetik egon zirela Komtos kamara bat, ja 13. mendetik, eta artxibategia ere bere gorabak eduki ditu, baina mantendu da denboran. Eta Nafarroan beste tokietan ez bezala, hain zuzen erresuma osatu bat zegoelako, informazio hori oso bilduta dagoelak Nafarroako artxibategi nagusian. Orduan, informazio guztia dago hor. Zergatik, eskutitzak balantza honek esaten bidali behar zizkion Errege Kontseiluari, sosten batzuk nolari zen joaten gauzak, eta aldrebez, gero Errege Kontseilua eskutitzen esaten zion, ados gaude honekin, egizu hau, egizu bestea, orduan, iturri nagusiak dira horiek. Eta, hori dira gehien bat Nafarroako artxibategi nagusian, gehien bat, eta gero publiko orokorrarentzako, iturri, gero beste liburu batzuk egin dira ondoren, duela ez asko erakusketa bat egin zen ere honekin lotutakoan nahi zuzen artxibategi nagusian. Liburu nagusia da hori, Florencio Idoateren Laburujerien, Navarra uste duten izen burua da, halako lodi bat, baina, informazio aldetik, gero, bera doaka informazio historiari bakoitzak dauzka bere ajeak eta gauzak atzetzeko bere modua, Baina guztien ez informazio objektiboa eta iturriak eta eskutitz horiek edo nagusienak bintzat, hor daude, orduan informazio iturri nagusiak horiek dira. Eta esan duzun bezala, izena horretik eman behar da, ezta? Eta nolarte dago epe? Hori kontua da navarralde.eus, Navarralderen web orrialdean sartuta, hor goikaldean badaude 3 banner, eta horietako bat da horitzekoa. Horretarako prestatu kartelarekin, eta hor sartuta, hor dago laburbilduta aipatu dizuedan egitarago hori, eta hor esteka bat izena emateko. Da hor izena eman, berez eskatzen dugu, 5 euro auritzeko abaldin bazera doainik, bestela 5 euro, ez diruagatik eda batez ere, jendeak pizkat serio hartzeko, esateko, izena ematen dut, bete egoten da azken momentuko esustekoak eta, jendeak pizkat serioago hartu dezan, da hori izena ematea, harreman datuak eta hori bazkaltzera geratu nahi duzun ala ez, eta hori. Eta gero Atapuerkakoa dago. Hori da ondorengo asteburuan, hau auritzekoa esan dugun bezala, 24an eta larunbatean eta aurreko astean. Eta ondorengoa da, hori da Iruñetik dago apur bat urrutiago, egia esan da orain arte izen eman dutena, dira gehien bat, Araba eta Bizkaikoak, normala da. Gaude orain beste muturrean, auritzetik, beste muturrean eta haratago. 31an Atapuerkan. Atapuerka dago, Atapuerka esaten dugu, baina berez bertan gertatu zelako hor bataila nagusi bat, orain komentatuko duguna, baina gehien bat egitarago egingo da ondoko herri batean, Quintana Paya izena duen dago Burgoserako errepide ondoan. Hau dago Burgoseki oso gertu, urrun dago Iriñetik, baina hor kontua da, bere garaian, 11. mendean, 12. mendean, Antso Nagusiaren garaian, eta Gaztela eta Nafarroaren arteko, edo Iruñeko Erresumaren arteko muga hor ezarri zela. Gainera hor ez bakarrik momentu hortan, baizik eta ondorengo beste tratatu batzutan eta Nafarrek ere erreferentzia edo egiten zioten el Olmo de Burgos ere esaten dute, nolabait haientzat hor bat zegoela ez dago muga naturalik, baina den artifizialak dira, baina nolabait esateko historian zehar Nafarroatik egon diren aldarrikapenetan eta behin eta berriro aipatzen zuten hori Atapuerkako muga hori beren haientzat hartzen zuten azken muga gisa edo lako zerbait. Eta gainera horrek badauka lotura toponimiarekin esate baterako. Hor badaude
Ajez de los Navarros, hor dago Zalduendo, eta bar, alegia, hor badago historialdetik hori, erresumen arteko tiro horietan mugaren aipamen hori, baina muga hori lotuta dago ere toponimia eta oinarri kultural batekin, nahiko desaina dagoena, hori ere nahiko astuta, hori esan beharra dago, baina ez desagertuta. Eta hor badago ikusten da parekotasun bat, oinarri kulturala eta oinarri politiko-historikoarekin horret esateko. Eta horregatik esan diogu azken muga, historian zehar Nafarroatik egon dire aldarrikapenetan eta bete aipatu izan dela Atapuerka azken muga bezala. Eta zerretasun Atapuerka, ezaguna da batez ere Antso Nagusiaren bi seme, bazirelako hor lehian. Antso Nagusia izan zen, Nafarroa bere gorenera eraman zuen erregean, nolabait esateko, momentu hortan Nafarroa dauka zabalera eta indar handiena bere historia, nolabait esateko, oso labur esan da. Baina, kontua bera ez zela, askotan aipatu izan da, bere erresuma zatikatu zuela, ez da horrela, kontua da, ezin dugu gaurko molde politikoen ikusi. Kontua da, bera erregea zela, berezko izaera eta berezko nortasuna eta askatasuna zeukaten hainbat lurraldetakoa. Zen errege bat eta nire errege naiz eta naudana egin dezaket, hori zen horrela. Bere errege zen, baina batzen zituen hori bai erdi aroan eta aro modernoan ere oso normala da, alegia. Erregea izan zaitezke, baina aldi berean erresuma ezberdinak euren artean arrotzak dira. Eta esatea batako, garai hartako literaturan, Aragoiko edo Gaztelako batek, Gaztelako edo Aragoiko lagun bat, Nafarroan arrotza zen, eta aldrebez, eta errege berdina zeukaten. Hor txipaldatu behar dugu. Eta, molde horri jarraitzen zion Antso Nagusia, eta berak egin zuena izan zen, bera errege zen, erresuma hori ezberdina, bakoitza bere legeekin, bere izaerarekin, bere semen artean banatu zituen, baina denen artean, denen men egin behar zioten bere semen nagusiari eta erresumari. Erresumaren muina jaso zuen bere semen nagusiari, Gartzia izenekoa. Orduan, Garzia gero Naiarakoa esaten zaio, Garzia Sanz Naiarakoa esaten zaio. Hori jabetu zen, Antso Nagusia hil zenean, gaurko Iruñeko erresuma, hori zen gaurko Nafarroa gehiena, Herribere izan ezik, gaurko EAE gehien bat, eta Errioxako mendebaldeko erdila, nolabait esateko. Eta Burgosera arteko Bureba, gaur Burgosen dauden La Riojilla la Bureba, Atapuerkaraino. Hori zen Iruñeko erresuma, eta gero, handik ego mendebaldera, zegoen ja Gaztelako konderria berez. Esaten da zaio errege eta, baina momentu honetan beste seme bat Fernando izeneko. Romadea, Garzia eta Fernando. Fernando zen, kontua da, Gaztelako errege ere bat zela bere emaztaren bitartez Antso Nagusia, baina, bere izenean, Fernando semea zen Gaztelako kontea eta Gartzea seme nagusia Iruñeko erregea. Baina, bai Fernando eta beste anaiek Antso Nagusiaren testamentuan, nolabait esateko, Gartziaren azpian ziren. Alegia zen, bakoitza bere aldetik. Kontua da, hau da nire jabetza, nik ezin dut nahi dudana egin, errespetutuko dut erresuma bakoitza, denen artean koordinazio bat egon dadin, haien artean primus inter pares esaten da, nagusi izango da Gartzia Naiarakoa. Da, pura da komplikatua nahi gaurko ikuspuntutik, baina, garai hartan politika horrela egiten zen. Kontua da, hori hainbat kasutan gertatzen den bezala, ez zela bete. Fernando semea, esate baterako, bere emaztea eskondu zen Leongo erresumako erreginarekin, eta gero bere semeaekin gauza bere egin zuen. Gaztela, Leon eta semen artean banatu zuen, alegia ez garai hartan ohikoa zen, gaurko ikuspuntutik arraroa egiten zaigu, estatu nazioaren, nola esaten zaio,
estatuaren batasunaren dogma hori oso ezarrita daukagulako gure kultur politikan, baina horrek 200 edo 300 ordu baino ez ditu. Erdi Aroan ezin du hori eraman, ze gaurko kontzeptua da. Eta, esan dakoa, hor bazien, ari naiz egiten, 1054 urtean. Hor gora bera handiak egon ziren, ez dituten kontatu, baina momentu baten ez dakigu errausei zehatza zen izan zen, nik uste edo nire ustea da. Hor antzo nagusiak egin zuen banaketa horretan, bai, guk ikusten dugu mugak gaur betidanik ala izan balera bezala, baina ez da ala izan. Orduan, hor Iruñeko eta Gaztelaren arteko mugatze hortan bat ziren lurralde zehatz batzuk ez baian zirenak. Eta, zirenik horri izan zen gatazka hori piztu zuena. Eta zer da egingo dena egun horretan? Pizkat hori oroitzeko, batez ere, gertakizun garrantzitsua zelako gure historian. Oso larri da, kontua da, ordura arte, Iruñeko erresuma hazkunde prozesu baten zegoela, eta momentu hortatik aurrera, kontrako norabidea hartu zuela, ezta? Hasi zirela inguruko erresumak Nafarroaren kontra egiten, konkistatzen, eta gaur daño irauten duen prozesu baten. Hori, norabide aldaketa momentu hortan gertatu zen. Hori da pizkat Atapuerkako bataila horren kontua da hori Fernando eta Fernando Gaztelakoa, anaiak, baina Fernando Gaztelakoa, eta Gartzia Naiarakoa edo Iruña eta Naiarakoa horien arteo lehia egon zen, eta Gartzia hilda gertatu zen, hil zen, erail zuten, eta hori da pizkat hor horitzen dena. Orduan, segingo dugu, printzipioz jarri genuen goizeko 10 Rodillako gaztelurua bizita egiteko aukera, hori oso gaiz da, eta orain arte jaso ditugun izenen arabera agian kenduko dugu, ze jende gutxi dago. Alegia, hemendik joandako jende gehiena 11etan joateko, jendeari 11etan joateko esango diogu. Ze hor 11etan Quintanapaia herrian, hor egongo dira bi hitzaldi, 11etatik aurrera, Iñaki Sagredorena, eta beste izenak gogoratzen. Millar Bermejo. Millar Bermejo hori da, Covarrubiaseko, Torreón de Fernando González izenekoak kudeatzen duena, eta tipo interesgarria eman dana, bertako lagun batek izan diganez. Eta, lehenik eta behin haiek, kontatuko dizkigute, bataeri buruz gutxi dakigu. Bataia gertatu zela eta Gartzia hilda atera zela. Baina, testingurua, zenolako gazteluzare bat zegoen inguruan, bai Nafarroaren aldetik eta Gaztelaren aldetik, nolako, testingurua, Gaztaia horren testingurua kokatzeko. Eta horren ondoren, hori bai, Atapuerkako elizan edo haren aurrean jarraian egingo dugu. Hori ez da beste herri bat da, Quintanapaia eta Atapuerka, baina oso gertu daude, ez dakit, 5 kilometrotara, kotzez edo joango gea. Hor, ekitaldi xume bat egingo da, pizkat hori gogoratzeko, kontu honen garrantzia gogoratzeko, gazta eta sagardo apur batekin, ze horrek beti laguntzen du. Eta gero, Bazkalda horretik, okeres banago, joan gera badago ondoko herri batean, Ibeas de Juarros, monumentu bat, eta da garai, ez garai hartakoa, beranduagoakoa da, baina Erdi Arokoa, esaten zaio, mojón de fin de rei edalako zerbait. Da, monumentu bat, baina hori, ja garai hartan, markatzen zuen, garai hartako Nafarroaren muga hori, eta harri hori hor mantentzen da oraindik. Orduan, azken muga kontzeptu horretaz jabetzeko, ara ere joango gera, eta gero hori Bazkaria Quintanapaian, eta gero arratsaldean, agur gisako ekitaldi xume bat, eta txalapartari bat joango da, eta txalaparta ikastaro moduko bat edo egingo du, eta hori ara joaten zerela, pizkat eguna aprobetzatzeko, uste 6ak arte dela asmoa. Eta hori,
hemen gauza bera, Navarraldaren web horreldean hor badago informazioa. Izena eman behar da. Bai, egitaragoarekin eta izena emateko. Eta, bueno, hori da pizkat nabarmendu behar. Hasieran esan den bezala, bi ekitaldi eta joateko gonbitea jendeari luzatzea. Esan bezala, uda amaitzeko zer berezi egitearren edo. Eta interesadurik egon ezkero, mesedez alik eta lasterrik izen emateko. Bestela gero ibiltzen gara azken momentuan, eta ez da erreza, gainera hori, bai auritzen edo eta porkan, karo, muturreko tokietan dauden, hori zeteko gure mapan, orduan, karo, horrek ere zailagoa egiten du antolakuntza. Zenbat eta goizen jakin nor joango den, nola eta hori eta gero telefonoz edo emailez koordinatzeko eta hori, hainbat eta hobeto gero antolatzeko. Bestela gero, betiko, azken momentuko urduritasuna, ezustekoak, eta, en fin, baina estresa, baina, espero dezagun hori joatea, eta burrengoan kontatuko dizugu. Aber zer moduz joaten diren, eta hitz egingo dugu burrengoan. Ja, iraian, hori da. Bale, pega, mila esker. Zori. Bale, agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar ostirala itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo bukatu eguna. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.